Kaixo, hemen daukazue Txiki Linux sistema eragilea, 32 bitekoa eta 64 bitekoa. 64 bitekoa ordenagailu arruntentarako eta 64 bitekoa beste guztietarako. Bai? Beste eskuliburu batzuetan azalduko dizu egun nola egiten den abiarazteko USB-a. Baina bertan, sartu zarete Txiki Linuxen live moduan, bai? Baina behin betiko instalatu nahi baduzue zuen ordenagailuan Txiki Linux erabili ikono hau. Txiki Linux instaladorea. Eta Ubuntu instaladorea, jarraitu berak esaten duena eta primeran instalatuko duzue. Gero sakarrontxira bota duzue. Bale? Bai, hizkuntzen aldetik. Txiki Linuxek bi hizkuntza daramatza. Bai, alde batetik euskara eta beste aldetik erdera. Abiaraztean, bai, saioaztean hemen izango duzue hizkuntza aukeratzeko ikonoa. Bai? Baina, beste hizkuntz bat jarri nahi baduzue, jarri hemen hizkuntza sostengua eta hemen ingelesez edo beste hizkuntz bat jarri diozue. Bai? Bale, gero, ikusten duzuenez, fitxategi sistema ez dago, bai, ez dago ikonoa. Ez da ikusten. Orduan, izkutatuta dago. Sartzeko, hemendik, eta hemen duzue fitxategi sistema. Bestela, fitxategi sistema ikonoa jarri nahi baduzu mai gainean, esarpenak mai gaina, eta mai gaina ikonoak atalean, hemen daukazue, bai, kentzeko eta jartzeko ikonoa. Gauza bera, gailu aldagarrien ikonoekin, bai? Edo kendu edo izkutatu aldugu. Edo jarri edo izkutatu aldugu. Bale. Gehiago, navegatzailea. Bale, Txiki Linux beta denez, Firefox izango dugu, bai? Hemen izango duzu Firefox. Behin betikoan ez da agertuko, edo kontrol parentala jarriko diogu, edo izkutatuko dugu, kenduko dugu, eta zuek abiarazteko Firefox Ctrl-Alt-T teklak aldi berean sakatuz, bai, idatzi Firefox, tak, eta abiaraziko da navegatzailea. Bai? Oso ondo. Vale, ez da goz egingo dugun, baina printzipioz, hemen daukazue. Gero, hezkuntza panela ez bada agertzen, bai, menuan idatzi toki eta berriro agertuko zaizu. Bale, hemen saioan erabiliko ditugun aplikazioak, izango dugu oso erreza da jartzea edo kentzea, ez? Kendu dezakezue, hemendik, arrastratu, jartzeko berriro gauza bera. Arrastratu eta paian agertuko dira. Bai, hainbat kompetentzia lantzeko. Por ejemplo, adibidez, daukagu, Gontzal Uriartek egindakoa, matematika kompetentzia lantzeko. Bai, oso erraza, ikusten duzuenez, entzungo duzue zenbakien izenak, ikasteko entzuten eta ikusten, bai? Gero hainbat aplikazio desberdinak izango ditugu kompetentzia, beste hainbat kompetentzia lantzeko, matematika kompetentzia lantzeko egin aldugu edo honekin, edo beste batzuekin. Bai, adibidez, ConnectXMat, bai? Honekin. Bale, hau makina virtuala denez, pizkat geldua doa, baina zuen ordenagailuetan askoz harinago joango da. Bale? Bueno, hau da, ingeles esaten da la ludificación de la enseñanza, gamificación. Gu esaten dugu ikasten dugula, jolasten ikasten dugula. Bai? Ahí va, vale. Vale, hainbat mail desberdin ditu, bai? Hemen ikusten duzuenez, eta, bueno, tux, eta gure pinguinoa. Orduan, ikasiko dugu, non dauden zenbakiak, bat gehi bat, bi, taka, tiro. Bi gehi iru, taka, bos. Idazten dugu zenbakia eta tiro egiten dugu. Hau, matematika kompetentzia lantzeko. Gero, landu nahi badugu,
literatura daukagu kataluga, Gontzalo-Eretekoa, edo daukagu bebai oso moldagarria den el tuxtipin, bai? Oso horreza da, eta beste eskuliburu batean azalduko dizuegu nola sortzen diren hitzen zerrendak. Kasu honetan, gure klaseko lagunen zerrenda, bai? Pues, vale, agertzen dira gure lagunen izenak, guk bilatu behar ditugu izkiak teklatuan, eta tuxek jango ditu arrainak. Bai? G-Compris oso polita eta osoa dago, eta espero dugu datorren bertsioan, behinbetiko bertsioan, guztiz euskaratua izatea. Hau Inigo Salvadorri esker eta euskaratzeko taldeari esker. Beste bat izango da, Physiogame honekin landaldugu ingelesa, edo ingelesez ikasi aldugu zenbakiak, G-Compris, aberazi da. G-Compris esan dizuet denetari daukala, adibidez, psikomotrizitatea eta zagua ikasten erabiltzen. Tak, tak, eta harrapatzen ditugu arrainak. Edo klik bikoitza egiteko, horrela ikasiko dugu. Gero beste kompetentzia guztia lantzeko dauka, eta agertuko zaigu irudia, matematika lantzeko, diruarekin lan egiteko, edo orduak, denetari dauka honek. Erlojo ezagutzeko, baita literatura lantzeko, bebai, oso ondo. Bero beste aplikazioak dituzu, ingelesez, gauza bera, matematikak edo literatura landuko dugu, baina ingelesez. Eta Gontzalo-Iratek egindako bezalakoa, hemen entzungo ditugu zenbakien izenak. Zuek ikusi, daukago adibidez taula periodikoa, igual umeak pizka nagusia gontzat. Edo txikientzat daukago patata jauna. Patata jaunarekin ikasiko ditugu gorputzen atalak, begia jarriko dizkiogu, patata jaunari, edo jantziko dugu patata jauna, guapo patata jauna, edo lan egiten badugu proiektuen bidez, Gabonak edo Egipto, hau da lan egin aldugu honekin. Aurten, ikasturte honetan, frogak egingo ditugu Bilboko ikastetxetan, hainbat ikastetxetan, eta zuen iritzekin egingo ditugu hobekuntzak, datorren ikasturteari begira, behin betiko txikilinux izateko. Beste bideo batean elkartuko gara. Agur!